Ezagutzen duzu Faiseien Irlaren historioa? Kargen! Urte erdian espainola dela eta beste erdian frantsesa, ez? Apunten! Eta Omarren gorpua justu botere aldaketan azaldu da. Egoera komplikatuz. Baina ez duelako hildakoaren ardura hartu nahi. Fuego! Zer kontatu dizu aitari? Ibaian gertatu zena. Descendez véhicule, s'il vous plaît. Eta zer gertatu zen Ibaian? Nera, zertan zabiltza? Zagiteran zu? Kartzelan bukatu nahi duzu? Leira, ez duzu ni errodu zindita lortuko. Izentiarazten dizuana gutxieneko. Zuk zer egingo zenuke? Guretara saltengo zenuke?